Errefuxiatuen nazioarteko eguna dugu gaurkoan bezperan astelnarekin, zehar errefuxiatuekin eta zehar Euskadi elkarteek Euskal Herriko babes eta asilo eskariari buruzko azterketa sakona aurkeztu zuten. Lehenengo ondorioa da eskaera kopurak gora egiten jarraitzen duela, funtsan munduan zehar gatazkak eta hondamendiak ugaritu direlako. Hori egiaztatu ondoren bi erakundeek datu nahiko kezkagarriak azpimarratu zituzten. Poliziaren kasuan hauek nabarmendu dituzte, etxerik ez dutenak etxegabetzea, kolektibo jakin batzuetako kideak atxilotzea, migratzailei etxe bat edo logela bat alokatzeko aukera ukatzea, edo oinarrizko bizi baldintzak betetzen ez dituzten etxe bizitzak eskaintzea. Osakietzari dagokionez aldiz arreta jasotzean migratzaile asko diskriminatuak izan direla diote. Arantza Txakon elkarteko buruak esan zuen onartezina dela eskubideen halako urraketa. Eguerdion guztioi, amaiak pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan errefuxiatuen nazioarteko eguna izpide. Zehar elkarteak txosten bat egin du eta bertan migratzaileen kontrako zenbait jarrera diskriminatzaile salatu ditu. Atzo aurkeztu zuten lanan, beraz ikusi jarraian xehetasunak. Greziako Peloponesoko kostaldetik gertu 700 bat migratzaile zeramatzan itsasontzi baten hondoratzaren harira, Greziako kosta zainek zabaldutako bertsioa zalantzan jartzen duten frogak lortu ditu Erresuma Batuko BBC irrati telebista publikoak. Kaleratutako informazioaren arabera, txeluparen inguruan aurrez zibili ziren 11 batzuen mugimenduek iradokitzen dute iraulitako arrantzontzia ez dela mugitu gutxienez azken 8 orduetan. Kostazainek berriz diote, ordu horietan itsasontzia Italiara bidera zioala eta bertan zioazenek ez dutela erreskate laguntza eskatu, Atenasek eskaini arren. Datu ofizialen arabera 78 gorpu topatu dituzte eta 104 lagun erreskatatu, baina Nazio Batuen erakundeak gogoratu du 500 bat pertsona desagertuta daudela oraindik. Bide horretan Greziako gobernuak hondamendiaren inguruan izandako kudeak eta ikertzeko eskatu du Nazio Batuen erakundeak eta adierazi arinago jardun beharko zukeela erreskate operazio handi bat hasteko. Greziako agintariek esan zutenez, ontzian zigoazen migratzaileek ez zuten laguntzarik eskatu eta ez zeuden arriskuan harik eta txalupa irauli eta ondoratu zen arte. BBCek animazio informatiko bat lortu du Marine Traffic itsas analisirako plataformak emandako jarraipen datuen inguruan, plataformak itsasontzien mugimenduak atzematen ditu hain justu eta ondorioztatu du migratzaileen ontzia ia ezela mugitu ere egin. Irudiek erakusten dute eren zenbait itsasontzi hurbildu zirela ondoratzea jaso zen lekuaren ingurura. Bien bitartean Pakistango Kashmir eskualdeko poliziak 10 pertsona atxilotu zituen eren egun, ustez Libiara hainbat pakistandar bidaltzeagatik ondoren Europara bidaiatzeko. Agintariek zehaztu zuten 9 lagun atzeman zituztela Kashmirren eta bat Guajaraten. Beste operazio batean atoiontzi batek gutxienez 78 migratzaile erreskatatu zituen atzo goizean, Greziako Leros uhartetik gertu tokiko hedabideek jasotako informazioaren arabera, iheslariek laguntza eskatu zioten itsasontziari larrialdietako telefonoaren bitartez. Guztiak egoera onean daude, baina Lerosko ospitale batera eraman dituzte. Eta gurera bueltan hainbat lagunek protesta egin dute Bilboko Alde Zaharrean udaltzaingoak igandean kaleko saltzaile batzuen aurka izandako jokabide arrazista salatzeko gana.
izaldatuta ekonomia arlora salto, Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasuneko sailburuak dei egin du eskualdetako SP proiektu estrategikoak aktibatzeko. Hala, abendurako 6 hilabete falta diren honetan Azpiazuk eskatu du Europako Batasunak 2021 eta 2023 bitarterako emandako funtsen zatirik handiena erabiltzeko eta proiektuak azkartzeko. Atzo egin zuen agerraldia Eusko Legebiltzarrean. Agerraldi honek bete egiten du abenduaren 23ko 11/2021 legearen Euskal Autonomia Erkidegoko 2022ko ekitaldirako aurrekontu orokorrak onartzen ditunaren berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planari lotutako funtsen kudeaketari buruzko 5. kapituluan ezarritako 3 hilean behingo informazioaren baldintza. Autonomia Erkidegoi banatutako 2022.000 milioi euroetatik 1.048 esleitu zaizkio Euskadiri, ehuneko 4,77. Garapen ekonomikoa, iraunkortasuna eta ingurumena, lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioa, hezkuntza eta lana eta enplegua dira volumen handiena esleituta dutenak. Euskadik 1.657 milioi euro jaso ditu guztira. 1.048 ehuneko 73,2 Eusko Jaurlaritzaren bitartez jaso ditu eta 609 ehuneko 36,8 estatuak zuzenean kudeatzen ditu. Bestaldetik suizidioaren prebentzioa indartu nahi du Eusko Jaurlaritzaren osasun sailak eta 2030 urterako pazientearen segurtasunerako estrategiaren barruan sartuko du. Osakidetzak ezarri nahi dituen neurrietako bat da, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gertatzen diren suizidio saioen erregistro bat sortzea. Osakidetzako zuzendari Rosa Perezek eta pazientearen osasuneko eta segurtasuneko programen koordinatzaile Enrique Peirok eman dute estrategia horren berri Eusko Legebiltzarrean eginiko agerraldian. Goera gogorra izaten da eta gogaikarria ere, eta azkenean gaixo hauek behar dituztenak dira bidelagunak, erakundeak, osakidetza, bidelagun izatea, neurriak eta bitartekoak. Eta osasuna aipatuta, Labek langileen osasunaren aldeko neurriak eskatuko ditu Osalanen eta Noploin. Sindikatuak adierazi duenez beharrezkoa da esparru guztietan lehiatzea besteak beste, ikuskari gehiago jartzeko eskatu dute eta laneko gaixotasunen erregistroa sortzeko. Bai, maila instituzionalean politika publikoak antolatzerakoan eta bereziki lan osasunari dagokionean planteatutako politika publikoi dagokionean gu gure interpelazioa, gure eragiteko lerroa indartzeragoaz. Osalanen eta Nafarroko lan osasuneko institutuan gure parte hartzearen atzean bi arrazoi edo bi elementu nagusi daude, ez? Lehenengoa da, ikusten dugula momentu honetan, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan ere egiten diren politika publikoetan ez dagoela langileen beharrak, langileen bizitzak, langileen hitza erdigunean. Egiten direla politika publiko horiek langileen bizkar. Eta gainera iruditzen zaigu, agintari instituzionalak bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan ohitu egin direla, ez? Eta askotan, pentsatu izan dutela langileon bizkar gauzak egiten jarraituta ere, ez dagoela inolako ondoriorik, ez dagoela kritikarik, ez dagoela oposiziorik, ez?
Lan gatazketan ela Komisiones Obreras, LAB eta SK sindikatuek grebara deitu dituzte Bizkaiko esku hartze sozialaren sektoreko beharginak, hain justu gaur eta bihar egingo dituzte lanuzteak, urte eta erdi baino gehiago daramaten hitzarmena berritu gabe adi. Aurreko astean izan genuen beste mahai bat, eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan hemen jarraitu behar dugu borrokatzen eta gure eskubideak aldarrikatzen. Gure momentue, orain arte beti gure lanean egon gara gure usuarioen aldetik bere eskubideak aldarrikatzen eta borrokatzen, eta orain da gure momentu eta gure eskubideak aldarrikatzeko eta borrokatzeko. Aurrera pasu txiki bat esan dezakegu egon dela, batez ere patronala ohartu delako ez dugula bakarrikan KPI-aren, KPI-aren gainektikan diru askatzen, salario eta ez gabiltzala bakarrik salario eta hitz egiten, baizik eta ere bai, sektorearen duintasunaz eta sektoreak hainbat aldarrikapen desberdin ditula arrisku psikosozialen inguruan adibidez, ero ez dakit osasun komplementuen inguruan adibidez. Antzera borrokan jarraitzen dute Lasarte Oriako Michelin multinazionalaren lantegian hitzarmen hobe bat eskatzeko joan den ostialean hasi ziren lanuzteekin. Zuzendaritza gaur goizeko 9:00 bildu da dei egin die biltzeko enpresa batzordearekin eta jarraian Nerea Garziak emango dizkigu xehetasun gehiago. Honekin politika arlora salto udalen osaketen ondorenei helduta PPren babesa jaso du EAJak asteburu honetan Euskal Herriko zenbait udaletan alkate makila jeltzaleen esku gera zedin Euskal Herria Bilduren kalterako, baina hori ez da oztopo izan EAJko presidente Andoni Ortuzar PPren aurka aritzeko. Espainiako Gorteetarako uztailaren 23ko hauteskundei begira, esan duenez EAJarentzat ez da gauza bera PSOEk ala PPek gobernatzea. Aldiz Espainiako Gorteetarako uztailaren 23ko gozak udal eta foru hauteskundeen bigarren itzulia izango dira Euskal Herria Bildurentzat eta irabazteko asmoz aterako da koalizioa, nahiz eta ez diren hauteskunde egokienak Euskal Abertzalentzat. Kanpainan eskuin mudurrak gelditzeko dei ugari egingo direla aurre ikusi du Arnaldo Otegi koordinatzaileak eta galdetu du EAJak eta PSek zein argumenturekin egingo ote duten hori. Gauzak horrela Euskal Herria Bilduko mahai politikoak ontzat jo ditu Hego Euskal Herriko udal osaketak 138 alkate lortu baititu, 21 gehiago eta 1.400 negotzi 138 gehiago alegia. Municipalen eta foralen bigarren itzulia egiten dugu, eta hori ikusiko dugu ea posible den berriz ere aldaketa zikloaren bigarren urratsa egitea. Eta horrek gure ustez eskatuko luke berriz ere emaitza elektoraletan hori agerian ustea. Posible da. Uste dugu oso posible dela. Eta beraz, berriro ere, bigarren aldiz, hilabete batzuetan, irabazi nahi ditugun hauteskunde batzuen aurrean gaude. Si gana el PP con Vox, votar otras opciones es muy poco práctico, ¿no? Y si gana Sánchez va a tener que contar con nosotros. Así que el voto útil, yo creo que para un vasco, una vasca, para un vizcaíno y una vizcaína, el voto más útil que hay es el del PNV, ¿no? Orain,
PPrekin eta Voxekin akordioak egin dituzten hoiek, eta ez da bakarrik Euskal Herri Jeltzalea. Euskal Herri Jeltzalea, PSE eta PSN-ek esango digute eskuin muturra gelditu behar dela. Zer argudiategi politikoarekin? Zer argudiategi politikoarekin? Hau da, baliagarriak dira EH Bildu desplazatzeko instituzioetatik, eta horren oso gaiztoak izango dira 15 egun barru. Udalerrietan murgilduz Bermeoko Guzan plataformako kide Xabier Ortuzarrek hartu du alkatetza behin-behinean. Euskal Herria Bilduko alkateoi Asier Larraurik dimisioa eman eta gero autoistripuaren afera dela eta Guzanek Euskal Herria Bildu babestu zuen larunbateko udalosaketan eta EAJaren alkate gaiaren garaipena baliogabetu zuen akordio horrek. Handik ordu batzuetara ordea Larrauriren dimisioa iritsi zen eta orain Guzanen eskuetara igaro da agintemakila beste inbestidura saio bat egiten den arte. Momentu honetan Bermeoko alkatetza airean dago. Izan ere, Asier Larrauri, EH Bilduko buruak dimisio eman zuen agintemakila hartu eta ordu gutxira zehazki autoistripua izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu ostean. Larrauri alkate izendatu zuten EH Bilduk eta Guzan Herri Plataformak akordioa lortu ostean. Maiatzaren 28ko udal hauteskundetan EAJak irabazi baitzuen 8 zinegotzi lortuta. Bermeoko Guzan plataformako kide den Xabier Ortuzarrek hartu du alkatetza behin-behinean, hau da, beste inbestidura saio bat egin arte. Baina orain ikusteke dago zer gertatzen den. EH Bilduk oharbidez adierazi duenez, Bermeoko kideek Nadia Nemezemali zerrendako bigarrena alkategai aukeratu dute asamblea bidez. Horrez gain koalizioak esan du bi alderdiek sinatutako akordioak adierazten duena defendatuko duela. Hau da, EH Bilduko hautagaia izatea Bermeoko alkatetza izango duena. Hala ere, Guzanekoek bestelako irakurketa egin dute. Akordioaren arabera, Asier Larraurik izan behar zuen alkate, eta Asier Ortuzar independenteak alkate orde. Hori dela eta dimisioen ondoren, euren ustez, Ortuzarri dagokio agintemakila hartzea, eta ez dute beste aukerarik onartuko. Larraurik ez du oraingoz bere dimisioa ofizialki aurkeztu eta behin egiten duen honetik 10 eguneko epea dago alkate berria izendatzeko. Edonola ere, bi alderdien artean akordioa lortu ezean, alkatetza EAJak hartuko du Bermeoko udal hauteskundeak irabazi baitzituen. Hondarribian berriz Abotxanitzek eskuratu du alkatetza eta gehiengo osoa du Euskal Herria Bilduren babesari esker. 28 urtez EAJak izan duen tokia hartu du taldeak eta espero da alardearen auzian aldaketak izatea agintaldi berrian. Han artean Hondarribiko buzoietan agiri bat zabaldu dute, saindua proposamena izenekoa da hori, eta horrekin proposatu dute konpainia misto bat sortu behar lukeela Alarde Fundazioak. Jaizkibel behin aipatu dute autokritika eskatzeko. Iraiaren 8an Hondarribiko alardea ospatuko da betiko legez, baina aldaketa aroan gaudela argi dago. Udal gobernuan ere aldaketak egon dira, Abotxanitz plataformak eskuratu baitu agintemakila, eta badirudi alarde parekideruntz doazen pausoak ematen ari direla hondarribiarrak. Testu inguru horretan alarde misto egiteko proposamena egin du Hondarribian herritar talde batek. Alarde ofiziala antolatzen duen erakundeak Alarde Fundazioak sor dezala konpainia misto bat, konpainia misto bakar bat, hala nahi duten gizon emakumeen parte hartzea bermatzeko bertan. Soldadu gisa soilik gizonezkoak onartzen zituzten alarde tradizionalean urratsak ematen hasi direla dirudi. Proposamena sinatzen duten 60 lagunen zerrendako izenak ikusita, betiko alardearen defendatzeak dira asko. Jaizkibelen kontrako protestetan nabarmendutakoak zenbait. Saindua proposamena deitu diote eta astelenean iritsi zen hondarribitarren buzoietara. Bertan diote gatazka luze bati irtenbidea eman nahi diotela eta inplikatutako eragile guztiei eskuzabaltasunez jokatzeko deia egiten diete jarrera desberdinen arteko lotura puntu bat aurkitzeko. Lotura hori zein den, bada alarde osoan ez baizik konpainia bakarrean parte hartzak gizon eta emakumeek parez pare. Alarde idealari amore ematea eskatzen die alde guztiei, baita alarde ofizialetik kanpo gizon eta emakumez osatzen den Jaizkibel konpainari ere. Ildo horretan Jaizkibelek pozgarritzat hartu du albistea, emakumeen parte hartzaren alde gero eta proposamen gehiago daudela ikustea. Izan ere aldarri horren defentsan 26 urte daramatzate. Elkarrizketa mahai baten aldeko eskean ere aspaldi ari direla adierazi dute, eta lan serio bat eskatu dute bide horretan.
Udal berriak begionez jaso du proposamena. Gatazka honen inguruan beste eragile berri bat sortu da herrian eta konponbidean aurrera egiteko modua ematen du. Udal gobernuak eratuta batzar nagusien txanda da orain. Arabako batzar nagusiak eratu zituzten atzo goizean eta hala hasiera eman zioten 12. legealdiari. Irma Basterra jeltzalea aukeratu dute mahaiko presidente EAJko eta PSeko batzarkide taldeen botoekin. Pedro Elosegi jeltzaleak azken 8 urteotan bete duen postua hartu du Basterrak. Datorren ostegunean beste bilkura bat egingo dute eta orduan zehaztuko dute zer egunetan aukeratuko duten aldun nagusia. Gehienez ere 30 eguneko epea dute horretarako. 12. legegintzaldiko Arabako batzar nagusiak astelehen honetan eratu dira eta Irma Basterra jeltzalea presidente izendatu dute. Maiatzaren 28ko foru hauteskundeen ostean Arabako batzar nagusiak osatu diren lehenak izan dira. Zaizkio nazioarteko gatazkak arotz egiten eta gaur eta etorkizun hurbilean erronka handiei egin beharko die aurre. Gauzak horrela, EAJaren esku jarraituko du batzar nagusietako lehendakaritza. Hauteskundeetan EAJ lehenengoa izan zen, 15 batzarkide lortu zituen. EH Bilduk berriz 14 eta PSek 9. Vox alderdia bertan sartu zen batzarkide batekin. Hala ere, Voxek ez du ordezkaritza lortu mailan, beste alderdiek ordea bai. 3 bozketa egin zituzten, lehenengoan Basterrak boto gehien bildu zituen, PSeren botoak jaso zituen hain zuzen ere. EH Bilduk ere aurkeztu zuen bere hautagaia eta Elkarrekin Podemosen botoak jaso zituen. PPek zuri bozkatu zuen. Bigarren bozketan Eba Jimenez eta Nerea Martinez PSE eta H Bildu urren ez urren presidente ordeak izendatu zituzten, eta azkenik Jose Damian García eta Miguel Garnica idazkariak izango dira. Bizkaian berriz hilaren 22an egingo dute bilkura, lurralde honetan mahaiburua gehiengo osoz aukeratzen da lehen bozketan. Inork lortu ezean bozketa errepikatuko da boto gehien dituzten bi hautagaietako bat hautatzeko, eta boto gehien jasotzen dituen pertsona hautatuko dute presidente. Aurreikuspenen arabera, Ana Otaudi jeltzaleak jarraituko du bertan presidente izaten. Azkenik Gipuzkoan zehazteke dago batzar nagusiak eratzeko bilkura noiz egingo den. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako argazkia alan, Nafarroara joko dugu orain maiatzen 28ko hauteskunden ondorenei erreparatzeko. Iruñean da Leire Martinez kazetaria. Eguerdion, Leire. Kaixo Karol, eguerdion, bai, eta egun berezia edo aste bereziaren ondoren hemen gaude, Nafarroko parlamentuko argazkia erakutsiz. Bai, ez da, izan ere osatu da dagoeneko Nafarrako parlamentoa bera, ez da esusteko berezirik izan eta geroa baiko Unai Ugalde izango da presidentea aurreko legealdian bezala, ez da? Hori da, zuk askiongi erranduzun bezala dagoeneko osatua dago parlamentua, eta zusteko berezi gabe Unai Ugalde berriz, geroa bairen alderditik heldu den presidentea berriz ere aurreko legealdian bezala. Aurten, udalak eratu bezperan, eratu dira legebiltzarreko mahaiak Nafarroan, 2019an alderantziz izan zen. Gero ere, gainontzeko 4 postuak banatu dira ez usteko gabe, Ainhoa Unzu, PSNren alderditik izanen da presidente ordea, eta UPNren Juan Luis Sánchez de Munien bigarren presidente ordea. Lehenda biziko idazkaritza UPNren Yolanda Bañezek eskuratu du, eta bigarren aldiz EH Bilduko Mikel Zabaletak. Aipatzekoa da ere, Vox eta Zurekin Nafarroa, hemengo maitikat gelditu direla. Nafarroako parlamentuaren osaketan etzen ez ustekorik izan eta Ugaldek kargua berretsi zuen. Mahaia anitza izan da berriz, gehiengo aurrerako arrastoekin. Udalak eratu bezperan eratu dira legebiltzarreko mahaiak Nafarroan. 2019an alderantziz izan zen. Gogoratu dezagun PSNren eta Geroa Bairen arteko negoziazioetan tirabirak izan ondoren, heldu dela parlamentuaren eraketa bilkura.
Bi alderrietako tentsioa agerikoa izan da, baina edonola ere, esperotako emaitza jaso da. PSN-ren, EH Bilduren eta Zurekin Nafarroaren aldeko botoekin, Geroa Bairen Unai Ugalde heldu da berriz presidente. Gainontzeko 4 postuak ere ez ustekori gabe banatu dira. PSN-ren Ainhoa Unzu izanen da presidente ordea eta UPN-ren Juan Luis Sánchez de Muniain bigarren presidente ordea. Lehendabiziko idazkaritza UPN-ren Yolanda Bañezek eskuratu du eta bigarren aldiz EH Bilduren Mikel Zabaletak. Finitzeko aipatzekoa ere, Vox eta Zurekin Nafarroa maitikat gelditu direla. Eta udalei dagokienez UPN garaie atera da Iruñean eta beste hainbat herritan, zer duzu hemen azpimarratzeko, Leire? Bai, eskuinaren alkateen legealdia iritsi da Iruñeko udalera eta baita Nafarroko herri handi askotara ere bai. PSN-ren boto zuriak eta EH Bildurekin akordiorik nahi egin ez izateak, erreztu dio bidea Cristina Ibarrolari, UPN-eko Cristina Ibarrolari, eta berak hartu du aginte makila. Tuteran ere, Herriberako hiriburuan UPN alderdiko Alejandro Tokero alkate heldu da berriz ere. Lizarran, UPN-eko Marta Ruiz de Aldak lortu du aginte makila, Barainainen ere Maria Lekunberri irabazle, eta finitzeko ere Eguesibarren UPN-eko Xurine Peñas alkate. Iruñeko udalean, PSN-ek eman dio alkatetza eskuin muturreko Cristina Ibarrolari. Bere botoak zurian emanez. Izan ere, 3. bideari ezezko biribila eman zion EH Bilduko militantziak udal osaketa aintzinetik egindako batzarrean. Aho batez, onartu zuen Joseba Siron alkategai moduan aurkeztea eta hartara bertza hautagairik ez babestea. Beraz, Koldo Martínez ere ordezko aulkira joan da. Iruñeko udalean, UPN beraz, irabazle. Tuteran, Herriberako hiriburuan, UPN alderdiko Alejandro Tokero alkate berriz ere. Lizarran, UPN-eko Marta Ruiz de Aldak lortu du aginte makila. Barainainen, UPN-eko Maria Lekunberri irabazle. Eguesibarren, UPN-eko Xurine Peñas alkate. Tafaia izan da, Nafar herri handietan EH Bilduk irabazi duen alkatetza bakarra. Nafarroko udaleraketak ere bi txikeriak ekarri ditu berekin. Adibidez, Garesen EH Bildu heldu da garaile UPN-eko bi lagunen botoari esker. Orain dimititu beharko dute, por cierto. Etxarri Aranatzen UPN-ren zinegotzi bakarrak erridikuloa egin zuen kargua zinegiterako orduan, bere zakutik Espainiar ikurrina ateratzerakoan. EH Bilduko 11 zinegotzien aintzinean. San Adrianen, Peperen eta Voxen bi zinegotzien sostengua izan du UPN-ek. Eskuinaren erreinua heldu da 4 urterako Nafarroako udal aunitzetan. Bada, informazio honekin Leire hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Deuseta ez izan ongi. Eta beste arlo bati helduta, kirolei helduta ikus ezagun jarraian Alabesek nola ospatu zuen atzoko egunean haren igoera milaka zalerekin. Deportibo Alavez taldea urtebeteren ondoren lehenengo mailara bueltatu da. Valentziara bidaiatu zuen taldeak Levanteren aurka lehiatzeko. 120 minutu baino gehiagoko partida izan zen. Azpimarratzekoak dira luzapen minutu horiek. Izan ere, taldeak gola sartu zuen 121 minutuan, penalti bat izan zen hain zuzen ere. Gauzak horrela 2023-2024 denboraldian talde gasteiztarrak lehenengo mailan jokatuko du. Lortutako emaitzak ospatzeko astelehen honetan harrera berezia egin zaie taldeari eta jokalariei. Arratsaldeko 7:00 hasi zen ospakizuna, autobus bat atera zen Menditzorrotzatik eta Gasteizko kaleak zeharkatu zituen. Jendeak autobusa jarraitu zuen Andre Mari Zuriaren plazaraino. Era berean arratsaldeko 5:00 Andre Mari Zuriaren plaza betetzen joan zen. Milaka zale bildu ziren eta abestiak, oihuak,
eta bufanda zuri urdinak izan ziren protagonistak. 8etan taldea llegatu zen plazara eta harrera berezia egin zitzaien, besteak beste aurreskua, lore eskaintza eta jokalarien aurkezpena San Miguelen balkoian. Bertan jokalariek eta entrenatzaileak eskerrak eman zizkien zalei eta igoera ospatu zuten haiekin. Festa gaueko 9 arte luzatu zen. Orain ospakizuna amaituta hurrengo denboraldirako taldea osatu behar dute, lehenengo mailan berriz lehiatzeko. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Laster gara bueltan. Atal hontan mugikortasun jasangarriaz arituko gara. Gure gizartean kotxeak ordezkatzen duen eredu jasangaitzaren aurrean alternatibak eraiki beharko ditugu. Batetik erronka klimatikoa daukagu, baina gainera desoreka territorial eta sozialak ere agerikoak dira. Ba aldaude alternatibak. Bidea egiten ari ote da jasangarritasun hori bilatze aldera. Hortaz aritzeko erreportaje interesgarri bat ekarri dizuegu gaur. Eta beti bezala solaskideak eukiko ditugu beraien gogoeten bidez gai honen inguruko argi ilunak ezagutzeko. Bukatzeko Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Terdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaurkoan hemen dugu gurekin Aroa Jauregi Zuria, AEKak bultzatzen duen Aizteko hizkuntza aholkularia. Ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tiragian hasteko euskararekin lotutako azken berriei begira ikusi dugu nola justu asteburu honetan gazte euskaltzalek topaketak burutu dituzten. Egia da injustuzuk periferiako gaztek euskararekin duten harremana eta euskal kulturarekin duten harremana aztertzen badaroa zuzela hainbat urte. Ez dakit nolako lotura duen, zure ikerketak halako ekimenekin edo zerruzten duten agerian apur bat, gazteak eta euskarak duten harremanaz? Bai, lotura agerikoa da, ez? Baina, nik uste dut kokapen ezberdinetik begiratzen diogula. Alde batetik, gazte euskaltzaren topagunea dago, eta, eure gaztea dira, eta eurek protagonista eta eragile dira, orduan, hor dago euren hildoa, eta, nik ekimen hau eta, euren mugimendu hori horko okatzen dut, eta bestetik dago, gurea igual beste ikuskeri zumeagoa daukana, ez? Eta beste leku batetik begiratzen dioguna. Gu saiatu garena edo da alde batetik gazteekin partekatzen dugun testu inguru hori hobeto ulertzen, ez? Eta gazteen laguntzarekin, eta gero bestetik
esku hartze honen bidez bebai, heldu papera edo kokatzen saiatu gara. Orduan, bueno, ikusten dugunez ezberdina hori antzekoa dira gaian, baina ikuspegi oso ezberdinak. Izan ere, 2017an okerez manabil hasi zineten ikerketa honekin, dagoeneko 180 bat gaztek parte hartu dute, ezagutzen ez duenarentzat zertan datza ikerketak berak edo zein du xedea? Beno, guk aurrekoan bebai, izan genuen aurkezpen batean komentatzen genuena zen, hau ez dela ikerketa akademiko bat, nik esan nuen moduan ere, nik aizetik nator, aekaren hizkuntza aholkularitzatik, zerbitzutik, eta azkenean gure egitekoa eragitea da. Orduan, eragite horretan kokatu behar dugu, ez? Alde batetik egoera ezagutu, egako batzu jaso, eta gero zelan hobetu dezakegun ikusi. Orduan, bueno, hori, igual esku hartze moduan, ikerketa moduan baino, igual esku hartze edo proiektu moduan gehiago ikusten dut, ez? Eta, bueno, bestetik, ala ere bai esan behar dena da, badaukala oinarri bat, bere hasieran 2017an Mondragon Unibertsitatearen kulturgintzaren aditu tituluan egin nuen oinarri teorikoa unibertsitatean, eta gero joan garena izan da esku hartzen bidez, ez? Hainbat ikastetxe lehenengo Leioan hasi ginen, eta gero Bilboan dira zabaldutako esku hartze horiekin, forma ematen hasi joan gara, eta gero eta ikuspegi praktiko eta eragiteari begirakoa hartzen joan da. Eta esku hartze hau, ez, periferiako gazteekin egiten duzu, ez dakit nola moldatzen zareten, ez dakit metodologia zitzegin daitekeen, ez, edo behintzat zein dira periferiako gazte hauek? Bueno, lehenengo eta behin igual, periferia kontzeptua bebai, ez, apurtzu bete kokatzea, eta, bueno, azken aldian gai horren inguruan periferia hitza leku guztietatik agertzen da, eta, bueno, nik uste ere interpretazio ezberdinak ematen zaizkiola. Guk kontzeptu hau edo sortu genuen, ez, proiektuaren beharrei erantzuteko, eta batez ere, gazteek euskara eta euskararen munduarekiko duten distantzia simboliko eta kognitiboa irudikatzeko moduren baten, ez? Orduan, guk kokatzen genuena zen, zentrua euskararen eta euskal kulturaren garapen mailaren kokapen altuena edo izan dezakenarekin, eta periferia, ikusten dugunez, hori lausotzen doan eremua moduan, ez? Periferia ikusten duguna da euskararen bizimunduaren zatia dela, baina batez ere gabeziarekin kokatuta dagoena, ez? Ez dakit, gero igual sakonduko dugu, baina izan daiteke presentzia gabezia, estatus gabezia, baliabide gabeziak, orduan, gu batez ere eremu horretan dauden horietan kokatu gara. Ez izan ere testuinguruak berak ez eta ipatzen zenituen pintzela da hori bautena testuinguruarekin zer ikusia lotuta badago ez gazteen edo ia da guztion hizkuntza ohitura eta autuekin berarekin ez egin duzuen esku hartze honekin berretsi egiten da hori alderatuta agian ez periferian ez dauden gazte horiekin. Bai, egia esateko ala ere, esan duguna, ez? Periferiaren kontzeptua gehiago da baliabide bat erabiltzen duguna neurtzeko. Orduan, egia esateko ez dakit Euskal Herrian euneko unean inorkoka daiteken edo periferian edo zentruan, ez? Ze seguruenik, ezaugarri batzu segun neurtzen dugun, barrurago edo kanporago egongo dira. Guk argi daukaguna da, hala ere, hizkuntzarekiko eta kultura eta bizimunduarekiko distantzia hori, azkenean testuinguruak berak markatzen duela goitik bera. Eta kasu honetan beraz, lan egin duzuen gazte horiek nolako pertzepzioa dute euskararekiko edo tira ez, agian harremana bera nolakoa dute?
Gazte hauek, lehen aipatu dugu, periferia holan botata, baina, igual pizkat ulergarriagoa izateko edo, igual errezago kokatzeko hiri ingurura jo dugu, eta gure referentzia batez Bilbo Handia izan da. Gazte hauek, eta Bilbo Handian dauden gazte gehienek berez euskera badakite, gazte hauek ikastetxean jaso dute batez ere hizkuntza. Eta, esan behar duguna da, behintzat gu egon garen, gauza batzu dira, gako batzu, ideia batzu, esan dudan bezala, ez da, ikerketa zientifiko bat. Baina jaso ditugun ideia horietan, edo behintzat gazteek transmititu diguten horretan, bai da, kultura eta hizkuntza eurena dela uste dutela, lotura afektibo bat mantentzen dutela, baina lotura hori badoa oso haurtzarorantza, ez? Zergatik haurtzarorantza? Berez, bai uste dugulako, erronka sozial bat dela, eta, maila batean, haurtzaroan aurrak euskalduntzea, ez? Eta horrek dino importantzia badauka. Orduan, horri begira, badaude sareak, badaude estrategiak, badaude lanketa egiten da. Baina, gazte hau gero eta nagusiagoak egin ahala edo, helduen mundura sartzen direnean, harreman hori lehen aipatu duan bezala, periferian txadoa, gero eta lausoagoa da, eta orduan baliabide gutxiago dauzkate. Orduan, ez daukate horren besteko referenterik, ez daukate helduen munduan aritzeko behar dituzten, ez daukate gaitasunik, hizkuntza horrekin lotuta, eta zaildu egiten zaie nahikotxo. Orduan, badaukate esan dakoa, bihotzean edo emozionalki lotura hori orduan egin zutena, baina momentu honetan gero eta disfuntzionalagoa da moduren baten esateko, egunerokoari erantzuteko. Eta guzti hau ikertzen hasi zinenetik ona urtazu bai pasa direla, ez dakit errepikatu izan den beti, orain aipatzen zenuena, edo ez dakite... Bai, egia esateko garaineko berezia izan dugu, justo konfinamenduaren, osasun krisia eta kontu guzti hori, gaztek ere, bereziki nik uste dut txarto ere pasa dutela, eta, etengabe, eskuartze hauek egin ditugunean, 2017an hasi ginen, baina bestela testu inguru horretan eman dugu. Orain, kako txartean normaltasun berri edo, ez dakit, normaltasun berri honetan, ez dugu euki ere aukerarik modu gozatu baten ondino ondorioak ateratzeko hori bai, adibidez orain ari gara Gasteizen bi esku hartze egiten, saltu egin dugulako jarri aldez ere, eta hor ere igual aterako zaizkigu berri batzu. Nik uste dut ala ere, eta igual ez dakit azpimarratzeko da, konfinamendu garaian, hor gertatu zela elementu importante bat albo batera edo galdu zutela gaztek hizkuntzarekin harremana egiteko erabiltzen dutena, hizkuntza eta kulturarekin, hori dela jaien eremua. Gu batez ere, zentratu gara ikastetxetan, ezagutza, transmisioa, hori da nagusia. Baina, ikusten duguna bai da jaiek paper oso garrantzitsua jokatzen dutela, eta gainera hori gaztek normaltasunez edo heldugon esku hartze barik egiten duten harremana dela. Orduan konfinamenduan, hori hor geratu zenez, ikusi genuen hori arazoak sor zitezkela. Ez dakigu orain, zenora bidartu duen asuntua. Egia da orain intortu zedela burura hainbatetan, eragi ezberdinek aipatu izan dutela, ez nola behin eskolatik aparte, aisialdia hasten denean, lan guzti hori edo eskolan egiten den saiakera hori galdu edo galtzen badabilela. Bai, hori gertatzen da, eta gero, hori justo, igual aurren kasuan, baina, esan duguna, guzu batez ere igual, lan egin dugu 18 urte betetzera joan diren gazte horiekin. Eta hori gertatzen zaiena da, ere, behin ikastetxea, arratsaldetan edo beste momentuan usten dutenean, azten direnean, edo lan mundura, edo beste perspektiba batekin jazten direnean, beste ikuspegi batekin azten direnean ja bizitzen edo, hor desagertu egiten dela referentzia iadana kasu batzutan, esan duguna, desagertzeraino, ez? Aipatzen zenuen adin tarte horretako gazteek ere gaur egun egia da sare sozialekin, eta tira ez, bideo jokoak izan, antzekoekin ere harreman beste urte batzuetan baino handiagoa ere badutera, eta agian horrek ere eraginik izango du, ala
Bai, nik justo ez naiz gai horretan aditua, ez? Baina guk bai ikusten duguna da, gazte hauek egin dugun azterketatxoa da, beste belaunaldietatik daukaten ezberdintasun handi bat da mundu digital osoarena. Ez bideojokuak, ez gai zehatzak, ez? Ja da mundu oso bat hor garatzen dana, ez? Orduan, ikusi duguna da belaunaldi hau txikia dela, demografikoki txikia da, eta lehen igual jendeak gazteek kalean topatzen zutela elkar, baina momentu hauetan gazteek plaza digitalean topatzen dut elkar. Eta plaza horretan, interneten, hor mundu osoa dago. Eta orduan mundu osoa dago, eta referentziak ere mundu osokoa daude. Orduan, nola, ez? Badakigu hor dagoela, badakigu hori hor derrigorrez bizi behar dela, baina ze erronka oso garrantzitsua da, zein izango den euskararen papera hor, eta zer gauza berezi eskainiko dien gazteei euskarak. Ez, izan ere horre bestelako esku hartze baten beharra badago, izan ere aipatzen zenuen munduko plaza horrek euskaraz ez du hitz egiten, eta honetaz aparte naroan, justu Euskalgintzaren kontseiluak gazteek ez euskararekin duten harremanen bueltako jardunaldi batzuk antolatu zituen orain ez hainbeste bertan, ez aipatzen zenituen esku hartze honen arratzak, ondorio nagusiak batzuk aipatu ditugu, ez dakit baden hor besterik azpimarratzeko. Bai, ondorio nagusiak esan dakoa, igual, gazteekin hasi ginen, estrategikoa da, eta nik uste dut horre edo gazteek erronka hau euren egiten dute, eta erronka ez, gazteek berena sentitzen dute, eta eureentzako baliagarria dela sentitzen dute euskal eta euskal kultura, edo bestela museora goaz. Hori holanda, orduan, derrigorrez, parte hartzeko bideak eman behar zaizkie, eta gazteek beraiek hartu behar dute bide hori. Orduan nik uste dut eurei entzun behar zaiela, eta haien bat gako atera ditugu. Baina bestetik nik uste dut ere koherentziaz jokatu behar dugula, ez? Eta tengabea ari garela danok hitz egiten gazteek zer, gazteekin zer eta dena, baina azkenean, gazte eta naguz helduon arteko aldea, ez dakit ni ere ze mailatara artekoa den, ez? Gazte bat eskandalizatzen gara askotan, ez? Eta gaztek ez dut ez dakit zer ezagutzen edo bestea, baina ez dakit nik heldu bati galdetuta zer antzun jasoko genuken. Hor, nik uste dut hor dagoen erronka edo dagoen arazo nagusia eta berriz aipatzen duguna testu ingurua da, periferia bera da, euskararen estatusa da, eta euskararen munduaren proiekzio falta da, esate hori, azken hori, planteatzen diogun hori gazteei da, burbuila batean bizi behar direla, ez? Eta gauzak ez dira holan. Edo beste kontuak aldatzen ditugu, eta benetan ikuspegi estrategiko batetik begiratzen diogu kontuari, edo bestela gaztek egiten dute aldutena. Bai ez, aipatzen zabilitzana bada ez nola gazteetan jartzen den fokua ez, honi irtenbideak topatze asmotan, baina beste hainbat ez, pilota badaudela eta hor zer da ez, agian erakunde publikoek ahalegin handiagoa egin beharko luketela zentzu honetan, ala? Bai, alde batetik dagoena da, bai, erakunde publikoek egin behar dutena, bestetik dago Euskalgintzak bai, nik uste dut egin behar duena, ez? Eta zelan, igual egungo egoeran irakurketa egokiago bat egin behar dugula, ez? Pizkat galduta gabiltzala ere iruditzen zait, ez? Eta proiektzioa eman behar zaiela hirietan, euskarak lekua behar du, ze dinotea, atera dugun ondorio nagusietakoa, esan duguna, desagertzen goaz, eta jende askorentzat, hiri inguruan bizi garen askorentzat, garen, euskaldunok, edo euskal kultura, edo euskararekin zer ikusia duen dana, ez da kontrako jarrerari dutenik, ez gaituzte ikusten.
Orduan hor dago arazoa, proiekziorik ez gaukagu, ez gaituzte ikusten, eta ikusten gaituztenean ere, aurre iritzi batzuetatik, eta leku zehatz batzutatik proiektatzen den irudi ez egoki batetik ikusten gaituzte. Ia da, egunerokotasunean, behintzat, prentxetan zekoetan, harreta jartzen dutenek, bai izan dezaketela pertzepzioa, geroz eta mugimendu gehiago, edo, badagoela une honetan alako laturen bat euskararekin lotutakoa, protesta asko jasotzen ari direlako, eragile ezberdinen partetik, Hego Euskal Herrian, zein Ipar Euskal Herrian baita ere, nolako osasuna ikusten duzu, bai, euskalgintzan eta, problematika hauetan eragin aldutenen partetik zelako osasuna dago gaur egun behintzat erronka hauei hartzerako orduan. Ez dakit, ni horretan sartuko naizen eta nik uste dut hornek eskatzen duela beste azterketa bat eta beste buelta bat, ez? Nik beste edo, guk jarri dugu lupa beste leku baten, ez? Eta beste horretan da, euskalgintza ikusten ez dutenak, mugimendu hori ikusten ez dutenak, euren privilegioak ikusten ez dituztenak, eta testuinguru hau, dinot, hor eroso bizi direnak, ez? Osea, hor egon daitezke. Eroso edo zeroso, hori da kontua, ez? Osea, guretzako, azkenean, hemen plantatu duguna, ez? Periferia izan daiteke alde batetik, ez? Eremu bat, gero eta kanporago eramaten zaituena, ez? Eta esaten duzuen, hasieran, niretzako euskara importantea da, esaten genuen, olentzero importantea delako, eta paiasok importantea direlako, edo ez dakizea besti oso garrantzitsua delako niretzat, edo ez dakiz harreman egin dudalako, edo komunitateko parte sentitzen naizelako. Baina gero eta, referentzia gutxiago izan, gero eta kanporago noa. Orduan zer gerta daiteke? Kanpo alde horretan oso deseroso bizi gaitezkela. Ze horre estres linguistikoa dago, horre zinkokatua dago hori gauza pilo bat dago. Orduan, gero eta kanporago noa, hemen zertarako egongo naiz, edo bestela, beste aukera ere badago, ez? Momentu baten ikustea, hemen injustizia bat ematen da eta mugitu beharra ikustea, eta gehiago hau aldatu nahi dut, ez? Edo bestela gehiago ezagutzeko gogoa bai piztu daiteke, eta gehiago ezagutzeko gogoa duzunean, gehiago ezagutzen duzu eta berriro barrurantza egin dezakezu, ez? Orduan guk uste dugu, badela testu inguru bat, eta aurrekoan berrian ere ipitzen nuen, ez? Injustoa dela, desorosoa dela, ez dudaguna erromantizatu nahi, ez? Ez da ze romantikoa den periferia, ez? Gogorra da, ez? Baina gero aldi berean ikusten duguna da, eta igual esan duzuna, ez? Euskalgintzaren ikuspegi horretatik ere izan daitekena, ez? Eragiteko gune bat da. Eta eragiteko gune bat da, gainera, euskaldun gehienok hor kokatuta gaudelako, orduan derrigorrez kontuan hartu beharrekoa, eta bestetik ere, mugitzeko beharrak ere, sorkuntzarako aukera eskartzen du, referente berriak lantzekoak, eta berrikuntzarakoak, eta derrigorrez, aurrera egin behar badugu, nik uste hor eragiten asmatu beharko genukela. Bai, ez, eta nire etorkizunera begira datozen erreparatuta, ez aipatzen zenuen lehentxeago ere nola, gazteek euskarekin duten harremana estuagoa badela ez haurtzaroan, eta adinetik gora nola desapego hori agertzen den, orain justu ez, hezkuntza legea mamitzen ari direla, aipatzen genuen ere eskolek bautela garrantzia handia transmisioan, ez dakit zer beste eragile agertzen diren mapan, ez, pisu hori badaukatenak gazteak euskarekin loturak izateko, baina tira ez, hezkuntza legeari gisaterako ez nola erreparatzen dioztua izan dezakeen ahalmenean? Horre, arazo bat dago, ez? Eta horre dagoen arazoa da, ere ikastetxeen esku eta ikastetxeen gan jartzen dugula ardura guztia euskalduntzearen ardura osoa, ez? Eta ikastetxeek ere egin dezaketen eraia arte. Hori esan da ere, badakiguna da, orain momentu honetan, oinarrizko
tresna direla, eta ikastetxeak ez dira nahikoa, ikastetxekin ez da nahikoa, baina nahitaezkoak dira. Orduan, ez nahi sartuko gai oso potoloa da, baina azpimarratzearren, nik uste dut lotuta dagoela, alde batetik badago hizkuntzaren irakaskuntza, hizkuntza berarena, baina euskara nola bizitzeko laguntzak eskaintza, ez? Guk proiektu honetan atera dugun oinarri bada, ez? Nola ikasi, erabili, ala bizi, ez? Eta orduan ikusten duguna da, haurtzaroan bizipenak sortzen direla, bitartekoak eskaintzen direla, eta horretarako baliagarria direla, baina hezkuntzan ere aurrea joan ala, jotzen dugu, gero eta eduki igual akademikoetara, eta argi dago eurek ere, eman behar dutena, baina beste hutsune handi bat hor geratzen da, ez? Orduan, zelan lagundu dezake ikastetxeak horretan, ez? Nik uste dut zehar lerroko kontu bat izan behar dela, ez dela nahikoa euskara ikasgaian edo gramatika irakastea edo beste arloak ere landu behar direla, ze bestela kriston inkoherentzia ematen da. Ez daukana zentzurik da, esatea honen oso importantea da, baina gero gauza serioez, guazen beste referentziak erabiltzera gauza serioz hitz egiteko, ez? Orduan, hori. Eta, kurrikulunak izugarrizko garrantzia daukala hor. Orduan, hori. Eta eskolez aparte identifikatzen duzuen beste, ez dakite eragile nagusirik? Bai, alde batetik dago, lehen aipatu, igual elkarrizketa hasi dugunean, komentatu duzuna, ez? Gazte beraiek antolatzen dituztenak, sortzen dituztenak, eta bai kultur sortzaile direnak, edo bai gazte eragile direnak, edo gazte mugimenduarekin lotuta egon daitezkenak, ez? Eta azkenak, ikuste dut eurek izan behar dutela honen protagonista, eta bestea da, partekatzen ditugun, esan dugun testu inguru eta kontuetan, danok jakin behar dugula, zein paper jokatu behar dugun, ez? Kasu honetan, igual gu gaztetxoagoekin ere ibili izan gara, ez? Eta esan duguna, ikastetxeko testu inguruan ibili izan gara, ez? Orduan, gaztetxoagoak diren horiekin, guretzako badaukana garrantzi handia da, lehen aipatu dudan kontutik, ez? Zelan, adibidez duguna, ikastetxetik nola irakasten den eta ze bizipen transmititzen diren, eta gero, lehen aipatu dizudan hildotik, beste jaien kontuare komentatu, atera zaigu, ez? Eta hortik bai egiten dutela lotura eurek modu normal batean, normala, ze azkenean gure ustez importantena da normaltasun hori lortzea, normala bizitzeko, azkenean hizkuntza askorekin lan egin beharko dugu egunero eta elkar bizi beharko dugu bai egunero, ez? Baina euskarak ere bere lekua topatzearena, ez? Eguneroko beharroiei erantzuteko. Orduan batez ere, gu hortik goaz, eta aipatu dizudan normaltasun horretan, nik uste badagoela hor usten dut, gure ondino gaude ikerketa horretan, baina jaien eremuak bere biziko garrantzia dauka Euskal Herria momentu horretan. Ez, ikusi beharko dugun horbaitek entzun dion horri egia da erronka ere hor badela potoloan. Eta bukatze aldera naroa tira, ez? Guzti hau aintzat hartuta, eta izango dira hor beste hainbat puntu tartekan, zer bide du egiteko esku hartze honek oraindik aurretik, edo tira, ez? Zer duzue buruan izan ere aipatu zulen ere ez nola orain Gasteiza ere egin duzuen salto? Bai. Honek, esku hartzak izan du, hori, hasiera baten, bazen froga egitea, ez? Guazen, ideia hauek atera dira, aukera dago kontrastatzeko, aukera dago, orduan, pilotajen ikuspegitik egin dugu forma baten joan da, ez? Eta esan bezala, 2017tik orain arte urtebeteko kontua zen, eta luzatzen joan gara badagoelako, zer entzun, zer landu, eta oso interesgarria delako bebai, ez? Gainera, zuzenean, gu bai izan genuen izan zen hori,
gaztengana jo genuen, eta esan genien aurrei zuzenean da, mesedez, lagunduko diguzu ulertzen zein den zuen errealitatea eta zein den partekatzen dugun errealitate hau, ze badaude kontu batzu guri ere, realitate orokorra ulertzeko, ies egiten digutenak, ez? Orduan, hor badago buelta asko emateko eta aztertzeko eta badago ondino zer landu, eta bestetik, horren daukaguna da, esan dizua, Gasteizko esku hartzeak aztertu behar ditu, ondorioak atera behar ditu, guren aipatu duzun horrekin, gaur egungo egoeran balderi dagoen eta ezagutzeko, eta gero bebai nahi duguna da, azkenan tresnak eskaini. Ikusten dugu beharrak badaudela, orduan bere garaian unitate didaktiko bat sortu genuen, uste genuelako, ekari ere, horlako gauzak dagozkiola, eta orain bebai, gure asmoa da, emetik ikustearena zer tresna atera daitezken edo zor daitezken, eta behar dutenen esku jartzea, horretara goaz. Ondo da, bada, naroamen utzu behar dugu elkarrizketa esaten didatenez, adi jarraituko ditu, datozen etorriko diren berri guzti hauek, mi esker gurekin tartetxo hau hartzarren eta hurrengora arte. Mi esker zuei. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Atal hontan mugikortasun jasangarriaz arituko gara. Gure gizartean kotxeak ordezkatzen duen eredu jasangaitzaren aurrean alternatibak eraiki beharko ditugu. Batetik, erronka klimatikoa daukagu, baina gainera desoreka territorial eta sozialak ere agerikoak dira. Aldaude alternatibak. Bidea egiten ari ote da, jasangarritasun hori bilatze aldera, hortaz aritzeko erreportaje interesgarri bat ekarri dizuegu gaur. Eta beti bezala, solaskideak eukiko ditugu beraien gogoeten bidez, gai honen inguruko argi ilunak ezagutzeko. Bukatzeko, Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Kaixo denoi, Lider Nando naiz, eta berriki Bela izeneko musika proiektua aurkeztu dut. Zerua irabazi da atera dudan lehenbiziko abestia, bideoklip batekin batera, eta bideoklip hori Hamaika Telebistako bizi musika saioan ikusteko aukera daukazue, beraz sartu bertan eta gozatu. Aio! Kaletik pasatean
Bada ordu bat pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Zurine Rodriguez eta Jon Antza, ondo etorri. Biei. Eta hasteko bai aipamena egin nola gaur errefuxiatuen nazioarteko eguna den, justu atzoko egunarekin Berton Zeharrek egin zuen prentsaurrekoa, jasotako hainbat daturekin egia da, ez? Azken aldian halako kolektibo antiarrasistetik datozkigun datuak errepikatzen dutela behin eta berriro nola une honetan eta jendearen egunerokotasunean lehenbiztiko mugak direla beti administrazioarekin lotuta, indar polizialekin lotuta, eta triamen ere aipatzen zen nola Osakidetzako profesionalek diskriminatu egiten duten ere, edo behintzat pertsona migratuek eta horrek alaxe salatu dutela, ez dakit, segidurrenik askotan hitz egiten dugu hontaz, baina beste behin ez, datuak mahai gainean jarrita. Datuak mahai gainean jarrita ikusten dugun lehenengo gauza da, pasaen urtekin alderatu da refusiatu inden jendea igo dala, ez? Eta, honek erakusten digu, strukturalki izugarriz arazo bat dakagula, ez? Hola jende bat bere hirietatik jun behar dana, bere hirietan zeuru ez dagoelako, ez? Eta hau ez da txampiñoin bezalako kontua, eta hau kausak ditu, ez? Eta kausa horietan ere erantzule dakate, orduan hau da, ni uste egin beharreko lehenengo analizia, alegia, ez? Nola dago geopolitikoki mundua, horrelako gauzak, gertatzeko gauza, gudak ez dira, ez dakit, ez? Ez dira agertzeagatik, ez? Eta jendea ez doa beriritik joateagatik, orduan hau da egin behar dugun lehenengo irakurketa edo analizia. Bigarren analizia da, jendea bere herriratik joateko edo migratzeko behartuta sentitzen da, beste herri batera ailegatzen dira eta ze kondiziotan egiten da harrera hori, ez? Duintasunez, bere errefusio eskubidea gora esagun, ez? Errefusiatzea eta migratzea eskubide bat dela, ez? Bermatuta dago, eta, nik uste bai talde antarrizistak eta bai Zeharrek erakutsi digute, ez? Diskriminazioz beteriko prozesua dela, ez? Etxe bizitza lortzea gehiago kostatzen da, batzutan errefusio eskatzeko bera prozedimentua oso zaila da, burokratikoa da, eta askotan ezinezkoa da, eta bar, ez, eta gero egisa da, ez, eta azken urtean ikusi dugu, ez, errefusioen kontua da borondate politikoko kontua, ez, Ukrainiako gerra dela eta ikusi dugu ze mekanismo zehatz batzuk aktibatu daitezkela, ez, errefusiorako, eta batzutan mekanismo horiek ez dira aktibatzen, ez, eta hori, sortzen du lehen eta bigarren mailako errefusiatuen iruditegia, ez, eta nik uste guzti horrekin ere bukatu behar dela. Ez, eta aipatzen zenuen ez, gatazkak ugaritzen doaz, beraz, de facto errefusiatu kopurua baita ere ez, hala ere, horixe ez, eskubideen urraketak gogortzen badoaz, orain gutxi ere ez, ikusten genuen migratzaiez beteriko, ez, 700 inguruko migratzaiez beteriko itxasontzia urberatzen, esku hartzerik gabe, eta tira ez, badirudi hauek errepikatzearekin Europak arazondirik ez daukala ez, orain gutxi ere, onartzen zuen 20.000 euroren truke herrialdeek kasik erabaki zezaketela migratzaileak ez hartzea. Bai, azkenean, Europar Batasunean zera horiek, frontera horiek nolait externalizatuta ditugulako, ez? Hirugarren herrialde batzuei ordaindu egiten diegu, bere kudeatu dezaten, kudeatu nahi ez duguna, eta ez Zurinek ondo aipatu duen bezala, gure kanpo politika, gure munduko gobernantza ulertzeko moduak sortzen dituen migrazio uholde horiek gero ez ditugu guk noski kudeatu nahi, ezta? Azken finean, Sahelen gertatzen danak, zer ikusia dauka Europar potentzien interesekin, ezta? Bertako lehen gaiak nola estraitzen ditugun, bertako gobernuetan nola eragiten dugun, gobernu batzuen alde besteen kontra, ze kanpo politika edukitzen dituen, eta horrek hori nolait bueltan etortzen zaigu, edo horren B aldea edo da, esatea, guk oso negozio handiak egiten ditugu Afrikan, ezta? Baina ondoren negozioen ondorioa da, hau guztia da torkigula, eta hori ez dugu ikusi nahi, beraz, beste Afrikako beste herrialde batzu, esaten dugu, zuek zaindu gure fronterak, ez? Hala ere, hori guztiak gainditzeko heroizidadea daukan jendeak,
Aurkitzen duen egoera behin iristen denean edo lortzen duenean iristea lurralde horretara non zera eskatu nahi duenaz. Eta gero, badira gero eta kausa gehiago errefuxiatu izateko edo migrante izateko. Eta etorkizunean ikusiko dugun beste migrante edo refuxiatu modu bat izango da migrante klimatikoak edo ditzen direnak. Gero eta lurralde gehiagotan klima aldaketaren ondorioz biziraupena edo bizitza gero eta gogorragoa eta zailagoa izango da, eta hor gero eta sektore eta segmentu gehiago hasiko dira mugitzen eta migratzen bizigarriagoa den tokietara, eta horri ere horregi marko zaio. Da, bitarte horretan badiruela gorroto diskurtsoak eurak indartzen ari direla, ez? Hala ere badirudi jendartea edo jendartearen zati handi bat agertzen dela honen kontra, ez da, ez dakit esaterako igandan bertan ikusten genuen Bilboko alde zaharrean, ez? Irudi horiek eta nola herritarrek ere ez hartzen zuten parte basalatzeko udaltzaingoen jarrera hori, atzo ere protesta egin zuten, daukagu bideo bat eta errepatuko diogu kasu honi. Badirudi... Aipatzen genuen ez, nola eskala handiago batean ez, Europatik eta barretik datozen aginduek ez dutela laguntzen, olatu migrantei aurre egiteko, baina egia da ez, udaletatik eta toki txikiagoetatik ere badela zer egin, baina gero ikusten dugu ez, zer nolako gauza gertatzen diren gurean. Erasoak ez, zer nolako erasoak nik hori ikusita daukete min sentsazio bat ez, bertan ikusten da ez, polizia oso jarrera oldarkorra batekin migrante baten kontra bere lana egiten ari dana ez, eta bere lana egitena da, seguramente poliziak esan dugu digu modu ilegalean, buelta ematen badiogu, seguramente galdetu ezakegu zergatik badagoen jende bat ilegala dena. Ez eta behartura ikusten duena bere burua lana modu ilegalean egiteko, orduan estrukturara begiratu beharko genuke ez. Ni badaukat sentsazioa batzutan ikusten ditugula horrelako gertakarik eta pentsatzen dugula, ez gauza puntualak dira, baina kontrafesioa fascista izugarri batean gaude, mundialan esango nuke, eta hau da, materializatzen da, ez? Diskurtso arrazista eta diskurtso fascista hori materializatzen da honetan, ez? Kasu honetan ikusi dugu poliziaren jarreran, ez? Egia da, ez, badaudela alderdi batzuk, kanpainan alderdi popularra eta ere EAJak erabili dutela segurtasunaren diskurtsoa, ez, eta erakutsi digutela, ez, beharrezkoa den polizia indartzea, ez, eta Bartzelonan ikusi dugu adibidez, zenolako eskariak egon diran gobernua poliziarekiko, ez, eta hau ikusita, nahi burura etortzen zaitzen olako polizia eredua daukegun, eta berez benetako galdera eta da zer da seguridadea, bera, seguridadea da hor agertzen diran gizon horiek eta ere jarrera, seguridadea da papera ukitzea, bizitza ukitzea, lana egiteko eskubidea ukitzea, eta bar, ez. Oso irudik gogorrak dira, badauka bere puntu goxoa, eta da jendearen erantzuna, ez, bai gertatu zen egunean, bai
urrengo egunean, eta nik uste dut hortze ere klabe bat dagoela, ez? Fascismoari eta arrazakeriari antolatketa, antolatzeko behar hori dago, ez leno jonek esaten zuen, ez? Eukiko ditugu seguramente refusiatu klimatikoak, ere eukiko ditugu horren inguruko fascismoaren ondorengo errefusiatuak, ez dakit hona etorriko diren, zen igual hemen ere fascismoa aukeu ez, baina ere izugarrizko ofensiba misogino eta fascista batean gaude ez, eta bere herritatik jun beharko dira LGTB komunidadeko jende asko, emakume feminista asko igual refusiatu behar dira, eta badakit hau orain egiten zaigula pixka eta arrotza ez, baina nik ez nuke deskartatuko ez, egoera latza badalako ere. Sensazio zuk ez, hau ikusten? Bai, gatoz berriro lehen esan dakoa, ez uste, Europa dela espazio bat, bere burua eraiki duena giza eskubide, berdintasun eta askatasunen kontakizunen errelato baten gainean, eta azkenean poliziak suposatzen da, daukan funtzio bat hori dela, askatasuna eta berdintasuna bermatzea, ez? Debatea planteatzen dena, hemen aipatu den bezala, eskuinetik planteatzen dago beti segurtasun terminoetan, eta ezkerretik planteatzen da, edo planteatu beharko litzateke, demokrazia eta askatasun terminoetan. Alegia, poliziaren funtzioa da, azkenean, ordaintzen dion instituzioa edo instituzioa gobernatu edo kontrolatu da agintzen duenak esleitzen diona, izan daiteke bata edo bestea, eta ez da berdina, nork agintzen duen, edo nordakan boterea, polizia gero egingo duena ikusteko. Ez da, ordan, arrazismo instituzionala hitz egiten dugunean, kasu honetan, erakundei lotutakoa, arrazismoa bai dago instituzionalizatua beste maila askotan, ez bakarrik instituzio publikoetan, ez da. Azkenean erakusten digu, egoera bat aldi berean ere paradogikoa ere badena, alegia, Europak beharko ditu, datorren munduari begira, beharko ditu langileak, beharko ditu eskulan merkea, horrela garbi esateko gauzak, beharko du bere sistema produktiboari eusteko. Gaur egun ja, hainbat arazoia ikusten ari gara erregi ugaritan. Eta aldi berean, bere mugak nolabait kontrolatzeko itxi egiten ditu. Orduan, badago jende bat ekarri egingo deguna, holako mila artean esan da, eta badago beste jende bat sartzen utziko ez dioguna. Ezen izango da irizpidea. Azalaren kolorea, azalaren kolorea egon daiteke tartean, baina irizpidea izango da sistema produktiboan interesgarria dan edo ez. Horren arabera, eta errefusiatu bat gerra batetik iesi datorrena, oroar ez da interesgarria, ez da Ukrainiar bat ere. Ukrainiarekin ondo esplikatu da bezala, daude beste arrazoi geopolitiko batzuk. Baina beharko dira langile konkreto eta zehaz batzuk. Bere garaian Euskal Herritarrak beste tokitara lanera joan ginen bezala, edo estatu bailan barruan egon dira bestelako emigrazioak bezala, ez da? Ziurrenik ez, gai honi heltzeko tarta izango dugu beste egumaten, orain gai zaldatuta, lehentxeago ez, alderdi batzuen silak tarteka aipatu direla, justu ez, larun bat honekin osatu dira udaletako alkatetzak eurak, egia da oraindik ere ez, badagoela zer esanik, egun horretakoei tiraka, egagian hasteko ez dakit nola bizitzen duten, 17 ura, ze sentsazioekin, ze titular ez, ekainaren 17tik. Bueno, nik esango nuke titularrik badaudela bi titular nagusi, bat da aldaketa interesgarriak, kolore aldaketa interesgarriak egon direla eta EH Bildu bilakatu dela indar municipalistarik handiena, eta bestetik, beste titular bat dago eta da irabazi ez duen alderdia gobernatzeko kapazitatea lortu hainbat lekuetan, ez? Beste, txamponaren beste partean batez ere ari naiz pentsatzen oso handiak diren leku batzuetan, Gasteiz kasu edo batez ere Gasteiz kasu, ez ikusiko dugu Gipuzkoako Foru Aldundian, baina nikane ez da formatu, orduan horiek dira bi titular, beraz, interesgarria da, zeren aldaketa bat badago, aldaketa hori materializatzeko aukerak bazeuden, baina materializatzeko, baina gauza askotan, leku askotan ez da materializatu, ez? Hori ez duzan nahi aldaketarik hasi ez denik, ez? Hori da aldaketa bera, gauzatzeko kapazitatea ez dagoela. Egia da eta aitortu behar da,
guztiz legala dala hausea, lehiaztu gobernatu dezakezu naiz eta lehenengo indarra ez izan, apoio nahikoak lortzen badituzu. Gero, noren babesa formalki eta ez informalki behar dezun hori da beste eztabaida bat, ez? Eta, EAJak lortu du, edo PSek Gasteizko kasuan lortu du alkatetza, PP-rekin lagunduta, eta seguramente tarte aukiko dugu Espainiaren diskurtzoak irakurtzeko, baina momentuntan PPek ari da Voxekin gobernuak aldi beran Espainian sortzen. Orduan, hori ere erakusten diguzen olako bidei lagunak erabakitzen ari dira batzuk. Bai, ez baina aipatzen zenuen txamponaren bigarren alde hori, ez, orain amaieran aipatzen zenuena baita ere, ikusi dugu portadak protagonizatzen ABC bezalako egunkarietan, beraz, eta datozen hauteskundei begira arrastatuta. Hori da. Arrezki datozen hauteskundei begira, nik ikusten dut Espainia mailan eskubia ofensiba erabateko batean, oso mobilizatuta, eta urte asko dara mate mobilizatuta. Kolongo hirukoteaz gogoratzen bali magera, garaia hortan, ikusorako zema boto ateratzen dituzten, baina 12 milioi boto ja ateratzen zituzten lehen. Ez dituzte, askoz ez dituzte eskubiar bakar bat zintzoki etxean geratzen denik hauteskundetan, aspalditik. Baina arazoa zen da, arazoa da, ezkerrean desmobilizazio bat dagoela, eta badirudi, ja, eskerreko sektore batzuk eta alderdi sozialistak berak batez ere ematen du galdutzat ematen hasi direla ja hauteskunden ondoren gerratuko dena, Zapateroren salbuespenarekin, ez da, bakarra ematen du, pentsatzen duela irabazi daitekela, eta ja hasi dira bilatzen errudunak, ez da? Eta errudunak errudunak dira feminismoa eta Bildu. Errua botatzen diote Irene Monterori eta Bilduri. Eta horiek izango dira errudunak, hauteskunde gabean gerratuko dena. Imagina un Bilduko feminista izatea, esango da, ja, el mal. Orduan, eta hori oso kezkagarria zergatik, delako asumitzea, eskubiak irabaziko duela horregatik. Eta benetan datuak ikusiko ditugu, egia da, badagoela boto kopuru bat alderdi sozialistatik PP-ra dijoana, baina ez da ina handia ere. Bai, bada, baina askoz jende gehiago dago edo abstentzioan, edo desenkantoan, edo aserrean, edo utzikerian erortzen ari dana. Eta orduan, aurre egin beharrean horri, esan beharra, guk hau da egin egun kudeak eta hau da egin egun norabidea, demokrazia eskubideak zabaltzen jarraitu nahi dugu, orgu honekin goaz, gero galdu ditzakezu hauteskundeak, baina bentsat, ari dira nolait, uko egin nahian, azkeneko momentuan, bolantaz bat eman, eta uste, Sánchez bera beldurtu egin dela, bere kanpainako planteamendua, hasieran egin nahi izan zuen planteamendu ezkertiarrago hori, lehenengo astean, norbaitek esan dio hori idea txarra dela eta pasada zerbait oso ezberdina egitera. Eta hori ez da idea ona izaten kanpaina baten erdian. Ikusi dugu alderdi independentista kentzeko ere ez, ekainaren 17an Euskal Herrian soilik ez dakit esaterako Bartzelona batean ere nolako batuketak egin diren eta hildo berari ere jarraitzen dio. Bai, egia da ez, eta nik uste hemen bi hildo daudela, bada hauteskunde municipalen ondorio sortu diren udalak eta beste gauza da Espainiako hauteskundeak. Dira, bi gauza, baina momentuntan elkarrekin doazte, alegia udalak sortu dira prekampaina batean. Eta hori baldintzatu du oso hartu diren erabakiak, aliantzak, inkluso esango nuke tonoa oroar, ez? Bai egia da, ez, paktuak edo itunak emondenen aste hauetan nire sentsazioa da hitz egin dela asko aliantza bera, nork erabakitzen dut nik izango dira nire bidele lagun proiektua baino, ez, jakin badakigu, ez, alderdi popularra edo lan esaten du, Iturgaiz gratis eta amore eman duela bere okeia, gero Labastidan beste gauza bat ikusi genuen zapatuan edo La Guardia mexalatzez, baina oro har nik ez dakit, zenolako akordioak egin dituzten, ez, badago akordio bat PS eta PNV-aren artean, ja historikoa dana, baina zertan, ze politiketan nabaritzen da, ez, eta jakin beharko genuke oain justo Gasteizko udalaren karterak nola banatuko diran jakin dugu, pentsa genezake gutxi gora dakan bakoitza, baina oro har ez dakit zertaz ari garen, eta hemen EAJak oso postura zaila dauka Espainiarekiko, ez, ja, uzten badegu EAko eta Nafarroko hauteskundeak alde batea, eta sartzen bagaran Espainian, Zukaritzarea,
ultraeskuinaren kontrako diskurtzo bat formulatzen, edo hasiko zea formulatzen, alegia ez dugu Voxek eta ez dugu PP gobernuan nahi, baina aldi berean Alderdi Popularraren baimena eukidezu edo eaen oso saia eukiko dute. Ia da hortze Bildukatxo agertzen zenez oso metafora interesgarri bat jarri zuen marketing aldetik mai gainean, eta zen partidaren bigarren partea jokatuko dugu, Espainiako hauteskundeak bigarren rebalida bat bezala, aldaketaren ikusgarritasun hori bezala ze planteatzen duen, orain ikusi behar dugu bai EAJ nola planteatzen duen, edo Alderdi Popularra ere Euskal Herrian nola planteatzen duen, zen indartzua atera da udal hauteskundetik. Bai, ez, justu atzo egiten zituen Ortuzarrek adierazpen hauek, beranduago Arnaldo Otegi irten zen adierazpenak ematera, baukagu bideo bat, bertan jaso zirenekin ikustezagun. Municipalen eta foralen bigarren itzulia egiten dugu, eta hori ikusiko dugu ea posible den berriz ere aldaketa zikloaren bigarren urratsa egitea. Eta horrek gure ustez eskatuko luke berriz ere emaitza elektoraletan hori agerian ustea. Posible da. Uste dugu oso posible dela. Eta beraz, berriro ere, bigarren aldiz, hilabete batzuetan, irabazi nahi ditugun hauteskunde batzuen aurrean gaude. Si gana el PP con Vox, votar otras opciones es muy poco práctico, ¿no? Y si gana Sánchez va a tener que contar con nosotros. Así que el voto útil, yo creo que para un vasco, una vasca, para un vizcaíno y una vizcaína, el voto más útil que hay es el del PNV, ¿no? Orain, PPrekin eta Voxekin akordioak egin dituzten hoiek, eta ez da bakarrik Euskal Alderdi Jeltzalea. Euskal Alderdi Jeltzalea, PSE eta PSN esango digute eskuin muturra gelditu behar dela. Zer argudiategi politikoarekin? Zer argudiategi politikoarekin? Hau da, baliagarriak dira EH Bildu desplazatzeko instituzioetatik, eta horren oso gaiztoak izango dira 15 egun barru. Tira ez, aipatzen zuen gainera Ortuzarrek esan du ez, Bizkaitarrentzat bozka utila bestak beste bazela EAJ ez, egia dela Labastidara iristeko galdetu egin beharko zaiela, hala ere horixe ez, kezkagarri edo kezkatuta badago Ortuzar PP eta Voxekin justu ez, pare bat egun lehenago, haiekin paktatu eta gero. Bai. Horrela, hor planteatzen dela batetik dimensioa dago, EH Bildu eta EAJaren arteko lehia, orduan ikusi beharko da, EH Bildu aurre hartzen badu EAJari hauteskunde hauetan, demagun, EAJari da pentsatzen eta EH Bilduari da pentsatzen autonomikoetan. Orduan esaten dira, bigarren buelta baino agian da prebia, ez da, autonomikoen prebia bat, ez da, hirugarren buelta baten prebia bat. Orduan ikuset, zenbaki begira egongo dira eta guztiok egun beharko garela legia, EAJ eta EH Bilduren artean nola gelditzen diren gauzak, ez da. Baina, orokorrean ikuste dut, euskal boto emaileak edo aurrerakoiagoa denak edo bi konportamentu erakutsi dituela generaletan. Bata izan da, Espainian aldatzeko ilusio edo esperantza sortu denean, aukera horiek babestu ditu. Bereziki Podemos, ez da. Aurkeztu denean norbait esan ez, nik Espainia aldatuko dut, eta Espainia hobe bat egingo dut, eta euskaldunentzat, eta errespetatuko ditut Euskal Herriko gaiak eta gar, hori izan zen Pablo Iglesiasek eta hemen egintzuten, Espainia mailean egintzuten kanpaina, horrek arrakasta handia eduki zuen. Eta gero daukagu beste egoera bat dena kontuz Vox eta PP etorra daitezkela. Eta hori gertatu denean, euskal boto emaileak babestu ditu bertako alderdiak. Beraz, modu positibo batean bozkatu behar duenan, bozkatu ditu Espainiako ezkerreko aukerak, baina modu negatibo edo defensiboago batean bozkatu behar izan dituenan, bozkatu ditu hemengoak, ezta? Eta, ikusten ari garen arabera bentsat, Sumarrek ez balin badu jendea ilusionatzen, eta ez balin badu edo PSOek edo Sánchezek eta Sumarrek ez badute lortzen ilusio bat transmititzea, zaila izango da Euskal boto emaileak
hoiei botoa ematea, ez? Eta aldiz nagusitzen bada kontuz, PP eta Vox etorriko dira, nik uste kasu horretan aukera gehiago daudela Bildu eta EAJak emaitza hobeak ateratzea dena, ezta? Esaten zuen Ortuzarrek atzo hauteskunde batak eta besteak ez duela zerikusik bere artean, ordea Otaik esaten zuen, ez? Beretzako ohore bat zela Feijok atzera bota nahi izatea, Euskal Herria Bilduren laguntzarekin aurrera ateratako legeak. Claro, eske hortze, Jonek esan duena parte badago ez, Pepek Bildu jarri du subjektu bezala eta markoan, eta hori lagungarria esan daiteke justu ez, Bildurentzat bere kontra freimina, bere kontramarkoa egiteko, ez momentu honetan Feijok ez du hitz egin EAJaz, ez, orduan Bildu jarri du mahai gainean, da Bildu badauke kapazitatea horri erantzuteo, eta esateko ez, Feijok esaten badu, ez, ni EH Bilduren kontra egingoet, EH Bildu da Feijoren kontra egiten duen subjektu hegemoniko edo estrategiko hori, ez, ikusi beharko dugu kanpaina honen zehar EAJak zenolako harremana edo zenolako marko ideologikoa sortzen du, bai PPrekiko, bai PSOErekiko, ez, eta hori ere baldintzatuko du boskak ere, ikusi behar da, ez, ere Euskal Herrian, ez, historikoki, azken urtetan Podemosi boskak eman dioten horiek, ea nora doazten, ez, ea zumarrera doazten edo EH Bildura doazten ikusita, ez, Espainian sortu den gertakari hau, ez, ea Irene Monteroren aldekoak diren edo Yolanda Diezen aldekoak hori ere, izango dira boska batzuk, ez, eta ere ikusi behar dugu, ez, Alderdi Popularreko, Euskal Herriko bozka hori nora doan, ez, benetan baldintzatzen duen, edo benetan alde dauden Voxekin Espainian egiten ari diren paktu horiekin, edo nahiago duten Alderdi Popular bat, ez izana Voxen aldekoa, ez, orduan hori ikusi dugu, eta hemen ikusi dut ere oso importantia dela data, berez abstentzioa gora egiten ari da azken boladan, eta baditugu hauteskunde batzuk ustaian direnak, eta hori kontuan izan behar da, ez, ikusiko dugu, baina badirudi, ez, gora jundaitekela abstentzioa, eta hori ere importantia da. Ez uste duzu noiz baite Europa iritsiko dela esaten ez, hauteskunde hauek ez direla baliogarriak edo etorri daitezkenak partizipazio gutxiagatik. Begira, Europar hauteskundeetan dagoen parte hartza ikusi da, ari gara hitz egiten, ez, Kroazian Europar hauteskunde batzuetan boto emaila dira 24 olako zerbait. Parte hartze datuak 50-50 bera, Europar hauteskundeetan toki guztietan daude, ezta. Abstentzioa parte hartzeko modu badela ere defenditzen du jende batek, ez? Eta zergatik ez, joko arauek ere hori adierazi lezakete ez. Nik uste dut dena den EH Bilduren kasuan, momentu honetan EH Bilduren estrategia ez da inbeste Voxekin eta PPrekin konfrontatzea ikusiko dugu, tentazio hori beti hor dago, ez? Baina nik uste dut gehiago dela esate guk gera bermeak eskubide sozialak zabaltzeko. Nik uste, hor narratiba aldaketa oso importante bat eman zela duela urte batzuk, Madrileko hauteskunde begira beste modu batera planteatzera gaiak, ez da, eta nik goratzen du kanpaina batzuetan oso kontrako errelatoa zegoen, Madrilera goaz, baina egurra ematera, baina ez da gizar, eta hor esatzen Madrilera goaz, baina aukerak bilatzera, eskubideen alde egitea, langileen alde gauzak lortzera, Euskal Herriaren alde eazorbetek hartzen dugu, nik uste hor dagoela kontua, ez? Orduan, nik uste EH Bilduk errealitate horretatik planteatuko zergatik. Lehen esan dudan bezala, EAJarekiko lehia betean dagoelako, eta Ortuzarrek esan duenean, ezakit zuek pasatzai zuen, baino, Ortuzarren entzun duenean esaten, boto erabilgarria gurea da, nire hola, irripartxoa bateki egin ditzen, esan dut, ez da jazuena bakarrik. Momentu honetan, Bildu ere oso erabilgarria izan daiteke Madrilen. Osea, monopolio hori bukatu da. Orduan, hori ere neurtuko, lehenengo Espainiako hauteskundeak izango dira Bilduk. Espainian egin duen lan guzia eta gero, egingo diran lehenengo hauteskundeak izango dira. Beraz, hori ere neurtuko da.
Ikusteko badago hori eta gainera ez, ikusi dugu Espainian azken urtetan hartu den erabaki ezberdinetan ez justu bai EAJak eta Euskal Herria Bilduk ez, modu ezberdinetan ere jardun izan dutela legeak lege, eta hortaz aparte ere lehen aipatzen zen ez nola ikusteko badagoen bestaldetik PSOEk eta Sumar batek ez ilusioa edo transmititzeko gai izango diren ez dakit Hego Euskal Herrian horretarako zenbateko tartea dagoen. Bai, eta oso klabea izango da ere Sumarrek zenolako jarrera hartzen dituen bai Bildurekin, bai EAJarekin, edo bai RC-rekin, edo Benegarekin, ez? EAJarekin pentsa genezak igual konfrontatiboa izan daiteke, baina bai ikusi dugu, ez? Eta Yolanda kanpainan etorri zenean Euskal Herrira, Bildurekin nahiko gogor egon zan, ez? Orduan, hortze ere, igual ikusi dezakegu jarrera aldaketa bat Espainiako ezkerrarekin eta Euskal Herrikoarekin edo Kataluniakoarekin, ez? Egia da, hortxe bat zegoela, oain arte ez, bi proiektu ezberdinak biak bere burua ezkerrekotzat hartzen zutena, zela PSOE eta Sumar, eta hasiera batean Sumar ilusioarekin jolasten zen, hori izan bere marko komunikatiboa, egon diren azken bi astetan, eta gora eta berak, eta ikusi ditugun jaietan, nik uste ilusioa pixkat plof bihurtu dela, orain dakaten erronka da, kapazak diren ilusio hori berreskuratzeko. Egia da, nik hortze inkoherentzia diskurtzio bat ikusten dudala, Sumarreko proiektua, naiz eta proiektu interesgarria izan daiteken, bi inkoherentzia diskurtzio ikusten dut. Lehenengo inkoherentzia da, bere burua kolektibo modun definitzen dutela, gu gea proiektu kolektibo bat, gu ez gara proiektu personalista bat, horregatik ez dakatzen adibidez Irene Montero edo Pablo Iglesias edo etzenikek oso gorpuztuta dakarako beriduria, baina aldi berean ez oso proiektu personalista da, ez? Yolanda da bere burua, Yolanda da liderra, Yolanda jungo da papeletan, osea, bere burua, bere aurpegia hori batetik, ez? Eta gero gugea berria, guk politikatik hasten gea, eta jakiten ari giren izenak, beraz, berriak ez dira politikan, ez? Batzuk gainera PSOEtik, eta horreta orduan, hori zenolak ondorio aukiko duen elektoralki ikusiko dugu, nik uste dut PSOEk oso eroso dagoela Sumar honekin, ez? Eta hemen garaiena ikusten dut. Nik jende askori entzun diot Espainia mailan, Sumarri boskatzeko PSOE boskatzen du, gaztelaniaz badago lelo bat, ez dakit euskaraz nola esaten do, entre lo original y la copia mala, originalarekin gehatzen. Orduan, ni badaukat sentsazio hori ezakit. Ferminekin batera hasiko da kanpaina bera, ez dakit uste duzuen, ez? Harrituko gaituen ezerekin topatuko garenik? San Ferminetan, seguro baietz. Seguro baietz, han ibiliko gara eta ze ikusten dugun, ez? Ados nago zurenek dionarekin eta gero nik uste Sumarrek akatsa handiak egin dituela, uste zait evidenteak gainera izan direla, orain konpontzen ari dira, horre Alejandra Jacinto sartu dute, Irene Monteroekiko ere adierazpenak egin ditu gaur Yolanda Díazek, pixkat berriz berkokatuz, iruditzen zait, hau egiteko etzela horrelako buelta eman beharren, nik uste lehenago konpondu behar zuela, gero Magariñoseko ekitaldia, nik uste gaur esanetik lankasartze bat esan zala, ez da bere horretan, egintzan momentuaren gatik, egintzan jendearekin egintzelako, eta bazirudien pentsatuta zegoela, Sumarren helburua zela, nolait Podemos paretik entzea. Zatea, guazen Podemos, alegia ezkerraren barne botere borroka bat, horrela interpretatu dugu hasieratik, eta zentzua eduki du eta logika eduki du, ez? Baina gira azkeneko egun pare hauetan, Yolanda Díaz eta Sumar bera egiten ari den mugimenduak ematen dute orain gehiago doa zela ja batasunaren norabide horretan, ikusiko dugu, batasunaren norabide horretan mentzat formalki edo itxura aldetik edo kanpainari begira, odena delako ere hor norbait konturatu da, eta esan hau aldatu egin behar da, baina gero, karo, Zurinek esan duena, zenet, Sumarren atzean beste aparatoa dago, eta beste jende bat dago, eta politikan bizitzasoa darama jendea dago, eta Urtasun jaunak bizitzasoa darama politikan sartu, eta politikako funtzionario burokratiko bada, gauza dira bezala esan bara, izan daiteke ona edo txarra, baina ez ezagun esan egia ez dena. Eta Bartzelonan gertatu dana, Bartzelonako alkatetzari begira, nola gertatu dan ikusita.
Adierazten du, iniziatiba per Kataluniaz Berz talde horrek, Katalunian beti duen fama txarro hori, karguen bila edo zer gauza egiteko prestidenak, hori da, beste mezu kontraesan gor bat, pixka bat, orain esaten ari garen honekin, baina bukatzen, sumar proiektua bai izan daiteke oso interesgarria, baina ezin du izan PSOE, izan behar du beste zerbait. PSOE izateko PSOE dago, eta ez da beste zerbait. Izan behar du beste zerbait ezkerretarago dagoena, hor bi familia daude, Podemosek momentu honetan ordezkatu dezaken ezker mota bat, Yolanda eta hauek, horren batuketa bat izan beharko du, baina PSOE ezin du izan, porque badago. Nik izat sumarrak ere hemen badaukala marroi oso handi bat, eta marko askorekin jaio da, baina egitako bada Irene Monteroren betoa, egon gaitezke Irene Monteroren inguruan asko hitz egiten, baina eskuinak ari da diskurtso antifeminista bat egiten, nik uste oso argi eta garbi, entzun genuen Feijori esaten, nola dibortzio gogor bat eukizun violentzia matxistaren salaketa bat eta txendentzia bat duen karguati, orduan sumarrek behar du perfil feminista bat. Behar du ideologikoki feminismorekiko perfil gogor feminista bat, nor da hau? Oaindikan ez digute aurkeztu. Eta, karo, daukan kontra lidergoa oso gogorra da. Hortze daukezu, Irene Monteroren irudia argi dakigu danok Irene Monteroren betoa aparateroa izan dela, ziegia da, eta hau horrela da, baina, karo, Irene Montero barne mailan igual ezakan irudiona, zumarreko jendearentzat, baina feminismoan badauka irudiona, feminismo instituzionalean, eta hori ezin da oroar ukatu. Eta zu behar duzu perfil feminista bat, nor izango da perfil hori, eta ezin da perfila aula izan. Zuk ezin zeatea perfil ekologista on batekin, laboralki on batekin, eta ez izan perfil feminista on bat, kontraofensiba, misogino eta patriarkal bat duzunean ezkerra behar du perfil feminista bat. Nor da? Ez dute aurkeztu oraindikan. Ez digute, nork izango da Espainiako, rebalidatzen bada koalizio gobernua, nork izango da Espainiako berdintasun ministroa. Ezan behar digute. Jakin behar dugu, ikusita ze ministeritzatik gato zen. Eta hau importantea, eta niretzako hori da, sumarredakan ahuldaderik handienetariko bat. Baina, hau zen, ez duen zurekin komentatu edan gauza bat ere badagola, eta gauza bada berak esan duena, eta hori horrela da, baina uste badagola beste barne klabe bat, feminismoarekin gertatzen dena. Eta feminismoak ez da bakarrik ultraeskuinaren aurka ideologikoki konfrontatzen den mugimendu sozial eta politikoa, baizik, ezkerraren barruan ere, barne botere horekak kuestionatu egiten ditu. Eta dut izait, Irene Monteroren kasua oso garbia da, nola feminismo horrek, eta horrek dakarren guztiak, ez da gauza personal bat, horrek dakarren guztiak ezkerraren barruko, barne botere horrekak ere desorekatu egiten ditu. Eta eraldak eta suposatzen du ezkerraren barruko orden horretan ere. Eta dut izan, badagoela barne mailako komponente hori ere oso importante. Aitzaki erabiltzen da, esatea, la ministra peor valorada. Baina hori aitzakia badala, ez? Baina hori patriarkal eta absurdo bat. Eske patriarkatu batean bizitzen batzea berdintasun ministerioa egiten dutena berdintzait beti gaizki baloratua. Izango da, oso ministerio gatazkatzua dalako, orduan. Eske hori ezatea da trampa diskurtzibo hutza. Eske berdintasun ministerioa ez da inoiz ondo baloratua izango. Sistema patriarkal misogino batean gabiltzalako, ez begiratu behar da justuki nazioarte mailan zen olako balorazioa dagan eurek ministerio hori egindako politika eta argita garbi, ikusten da bada deitu dezakegun beto politikoa, garbiketa politikoa, nahi deguna. Eta hori, benetan, zilegia da, ez? Eta zuk lortu behar dezu zure partiduan, mugimenduan edo deitzen diozun koalizioa oreka eta bake sozial bat, ez? Eta ikusi dugu Podemosen bake soziala beti, atazkatzu izan dela, orduan, logikoa iruditzen zait mugimendu hori, taktikoki pentsatuta, baina, karo, hori kapasa izan behar zara asaltzera,
jendea, kanpoan gauden horiek ez dugu ulertzen. Eta berdintza egu gainera alderdi barruan gertatzen diren jaleitoak. Berdintza izkigu, gu nahi dugu perfil feminista bat. Hori da nahi duguna, eta simple, orduan. Eta ez naiz bakarrikan Podemos eta Sumarren inguruan hitzitzen, ni edozein alderdiz, ez? Badakigu fontaneria barruan daudela, alderdi guztietan fontaneria daude, baina sarrendak aurkezten duzun jende horri guri berdintza egu fontaneria, gur nahi dugu proiektu. Gu esaten duan da naiz gizarteaz, esaten, ez? Eta momentutan Sumarrek ez dauka profil feminista bat, eta ja gaude prekampainan. Eta adi izango gara datozen berrietara, izango gu denbora honi berriro ere heltzeko, eta politika arlotik gizarte arlora egingo salto orain, Bilbon jarriko dugu fokua, izan ere asteburu honetan jaso da manifestazio antiespezista bat, hainbat eragilek deituta, horixe ez, batez ere animaliak jai eremuan erabiltzaren aurka, da orain uda badatorrela, lehen San Ferminak aipatu ditugu tarteka, baina tira ez, udarekin eta jaiekin bakigu zer etortzen den baita ere, eta justu honetaz hitz egiteko daukagu kameraren beste aldean Ziortza Larreategi, militante antiespezista eta Piztiak konpartsako kidea, ondo etorri gurera. Kaixo. Aipatu bezala, aste honetan manifestazioa jaso da Bilbon, konta iguzu zer da bertan eskatu duzuena? Bueno, Piztiak konpartsatik eta animalista kolektibotik urteak daramatzagu animaliarik gabeko jai herrikoien alde borrokatzen, eta larunbat honetan konkretuki Vista Alegreko zezenketen aurka manifestatu ginen. Duela urte batzuk lortu genuen zirkoek animalia basatirik sekartzea, eta uste dugu Bilbok eman beharreko hurrengo pausua dela zezenketekin amaitzea. Eztan ere egia da, gitxi hitz egiten dela gai hontaz ez, zezenketez esate dako, baina horrek eragin dezake agian jendeak pentsatzea ez direla gertatzen Bilbo batean, ordea zein da egoera Ziortza? Hori da guk atera ditugun ondorioak egin ditugun manifestaldi aurreko kanpaina txikiarekin, ez? Emain informatiboak egin ditugu eta jendea hurbildu egiten zen galdetu zia egia baldin bazen oraindik zezenketak egiten direla, ez? Eta guk esaten genien, bai, pandemia garaian ete ziren egoeragatik, baina iaz berreskuratu egin ziren. Orduan ikusten duguna da jendea desaktibatu egin dela, gizartearen babesa ez daukate zezenketek, nolabait gizarteak gaindituta dauka eztabaida hau, batez ere belaunaldi gazteenek, eta behar duguna da guk deitu genion manifestaldiari la última embestida deitu genion, hori da egin behar dugun azkenengo pausua, ez? Azkenengo bultzada bat eman behar diogu honi, naiz eta gizarteak gaindituta duen, oraindik botere publikoek horrelako jaiak babesten dituztelako, ez? Eta Bilbo batean ez, alakoak egiten jarraitzen dela, ez dakit asko tradizioaren eta kulturaren izenan defendatzen dituztela alakoak ez, jende horri zer esateko? Tradizioaren izenean tamalez gauza gehiegi babesten ditugu, ez? Eta igual Bilbon zezenketekin ez da inbeste, baina orokorrean Euskal Herri mailan animalien erabilera jaietan nahiko zabala da, bigantzak, ididemak, San Ferminak noski, eta Euskal nortasuna defendatzearekin lotura handia daukala uste dugu, ez? Eta orduan animalistak eta Piztiak konpartsatik gonbidatu nahi dugu jendea hausnartzera, ez? Ia nolako herria izan nahi dugun, ia gure herria beste animalien zapalkuntzan oinarritu nahi dugun, edo beste zapalkuntza askoren kontra borrokatzen dugun bezala, beste nortasun bat eraiki nahi dugun, ez? Eta Bilbo bertan, ez, bainera datozen festei begira eta abar nola erreparatzen diezu edo zer egin daiteke edo zer duzue buruan edo nondik iritsi beharko liratezke lehenbiziko pausoak? Alde batetik, botere publikoek, hau da Bilboko udal gobernuak, badauzka baliabideak Bilboko zezenketekin amaitzeko, naiz eta estatu mailan zezenketak legalki babestuta dauden, lehengo pausua izan beharko litzateke publikoki babesiek, botere publikoetatik babesik ez jasotzea, ez? Beraz, diru publikoarekin ez laguntzea. Zezen plaza Bilbon eraikin publikoa da,
eta Bilboko udalak atera zuen lizitazioa hau gestionatzeko, eta Bilboko udalak jarri zituen baldintzak, ez? Eta baldintzetako bat zen, zezenketak egitea derrigorrezkoa zela, asko puntuatzen baitzuen, ez? Orduan uste dugu lehenengo pausua borondate politikoa dela, eta bestalde gizartearen partetik, egin dezakegun gauza bat da, zuzenean zezen plazan egiten diren ekitaldi ezberdinetara eskuatea, ez? Naiz eta zezenketetara eskuan, zezenketa horiek ekonomikoki jasangarriak ez direnez, urtean zehar egiten diren beste hainbat ekintaldirekin gabezi ekonomiko horiek estali egiten dira, ez? Orduan gu zezenketa plazara baldin bagoaz zirko bat ikustera edo kontzertu bat ikustera, ekonomikoki zezenketak babesten ditugu. Beraz, egin dezakegun gauza bat da, boikot zuzena Biztanlegreko plazara. Bada, mezu horrekin ziortza hemen utziko dugu konexioa, mila esker gurekin tartetxo hau hartzearren eta hurrengora arte. Hurrengora arte, eskerrik asko. Ez, egia da, bazegoela orain dela urte batzuk, ez, zezenketen mueltan kristoneko eztabaida piztu zela, hainbat udalerritan atzera bota ziren, tirakaleetan, zezenekin eta antzekoekin egiten ziren ekimenak. Hala ere, bada eztabaida bat, hori, esaten zuen ez, agian gizartak superatu egin duena, baina hortxe da. Bueno, zezen plazarena, porque zezenekin Sanferminak, oza dira, Sanferminak definitzen duten gauzenetariko bat, ez, kanpainan ez dugu, ez da, alkate gai bat ikusi zezen entzierroen kontra, ez? Entzierroen seguridadearen inguruan hitz egin dugu, errekorridoaren inguruan hitz egin dugu, baina zezenketen edo entzierroen debekuaz ez du ez da bat ere hitz egin, ez? Orduan, bai, zezen plazak, bai, nik uste dut eta zigortzak oso ondo asaldu du, ez? Ja ez dago balio sozial hori, jendea ez dago alde, baina jendeak ez daki justuki leku batzuetan oain nino egoten direla, ez? Orduan, bai, ez dago babes soziala, baina badaude. Eta hor dago justo ekilibrio hori nik uste generazio berriak paso egiten dutela, oza, ez dut inoiz zezenketa plaza batera jun, ere bizitza osoan zehar eta jungo da aldatzen, behintzat Euskal Herrian, ez naizari beste lekuetaz hitz egiten, baina handiko oso errotuta dago Euskal tradizioan eta zigortzak oso ondo azaldu du animanen erabilera, orduan aldatu, behar da, eta hori da borondate politikoa, ez beste jai batzuetan ikusi dugun bezala, tradizioa beti da itxaki bat, eta ez bakarrekan animanekin, ez, harin ez pentsatzen alardean, adibidez, ez, emakumen parte hartzearekin, ez, tradizioa ezin da inoiz eskubide urraketa bat izan. Ez da, egia da gertatzen dela, ez, tradizio horietan jendeak askotan ez, egunerokotasun ez duela pentsatzen ez, ikutzen denen arte eta horra agertzen dira guztizko jarrerak. Bai, horrela, ez nik zigortzak esan du, ze herri izan nahi dugun, edo ze baloren gainean eraikin egun gizarte bat, ez? Eta hori dela galdera importantena, ez? Niretzat hori importante, zer bihurtzen gaitugu animaliak horrela tratatzeak, ez? Eta, bueno, erantzuna ez da oso baikorra, ez? Nire kasua mentzat, ez? Santo Tomas Feriako antolatzea izan baina ez urte askotan, 3 urtetan errenterian, eta, bueno, etxerri bat errifatu egiten genuen plazan, eta horrelako gauzak egin ditugu guztiz modu normalizatu batean. Ez diogu inoiz beste munduko baliorik eduki, ez gauza bada, oso gogorra egiten zegoela animalia bat hiltzea plaza batean torturatuta, baina, asumitzen dugu animalioak kaiola batean egotea plaza baten erdian, erta errifatuta izate horrek ez digu sortu izan orain arte, ez? Orduan, horrelako ekimenak interpelatzen gaituztenean, horrelako ekimenek, hasten gara pentsatzen eta pixkat, ikusten gure baloreak benetan, non dauden edo non ez dauden, ez? Gero egia da, animaliak ez direla izaki politikoak, nolabait esateko, ez? Pixkat, eta hor bai problematikoagoa esan daitekeela diskursoa, ez? Pixkat bai zapalkuntza edo eskubidez hitz egiten dugunean, filosofikoki, modu ezberdinetara enfokatu daiteke gaia, ez? Azkenean, ez dauka animali batek, ez dauka hori izaera politiko bat, ez? Politika guk gizakiok egiten dugu, eta hor bai pentsatu behar dugula, benetan politika egokia zen eta zein ez den, ez? Eta
ados nago, sakonean dagoen idea horrekin, baina niri kontraesan personal handiak sortzen dizki, zeren idea hori eramaten baldin badu pixka bat praktikara gauza asko kuestionatu behar. Oso horreza da, esan bezala, zezenketen kontra egotea. Ni kontra nago, baina oso horreza da hori. Zaila da beste guztia ere kuestionatzeaz. Zurrenik aurre ikutako gai hauei helduko diegu berriz ere. Esaten diaten ez minutzu behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko Zurin eta Jon gaurrekin izaterren, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Atal hontan mugikortasun jasangarriaz arituko gara. Gure gizartean kotxeak ordezkatzen duen eredu jasangaitzaren aurrean alternatibak eraiki beharko ditugu. Batetik, erronka klimatikoa daukagu, baina gainera desoreka territorial eta sozialak ere agerikoak dira. Ba aldaude alternatibak. Bidea egiten ari ote da, jasangarritasun hori bilatze aldera. Hortaz, aritzeko erreportaje